Adibidez, hau da ikaslei azaldu behar diedan dokumento bat edo aurkezpen bat. Bideoa sortzeko, hemen goian, Screencastify botoian eman, eta pestainatik ez banaiz ateratzen, lehenengo aukera sakatuko dut, bestela bigarren aukera. Bai? Edo nire burua bakarrik grabatu nahi badut, hirugarrena. Kasu honetan, dokumentua ikusi behar denez, bigarrena aukeratuko dut. Ni gomendatzen dizue bai kamera bai mikrofonoa aktibatuta egotea, kasu honetan nik kenduko dut kamera, eta honekin ja listo, eman diot record. Gogoratu beste bideoan agertzen den bezala, beste aukera batzuk dituzuela hor. Grabatzen hasiko naiz. Hemen bi pantaila ditudanez, aukeratuko dut hau. Normalean, zuzenean hasten da grabatzen. Eta orain bideoa hasi da grabatzen. Gogoratu, hemen bestelako tresnak dituzuela. Bai anotazioak egiteko, bai punteroa erakusteko, bai zuek erabaki zein den zuentzat tresna hoberena azalpena emateko. Bale. Hori egin ondoren, ikusten duzue, klik egiten dudanean ere markatzen da. Amaitzen dudanean nire azalpena, egin behar dudana da, dejar de compartir. Eta modu honetan, bideoa zuzenean sortuko da beste pestaina batean. Gero ikusiko dugu non gordetzen da bideoa.